egiten ari garena da oroitzapena duela 78 urte gertatu zen bombardaketa molak egin zuen Sestaoen gainean egin zuen bombardaketa sortu zuen 23 hildako gehi 80 bat zauritu eta hoietako batzuk gerotsuago hilgo ziren da momento honetan egin duguna izan da ba antzerki eran kearekin sirena garai hartan erabiltzen zen sirena edo saratak hegazkinak zetozela abizatzeko herriari ba funtzionetan jarri dugu da gero zerrenda hildako zerrenda batzuk ere adierazi ditugu